Kaixo, ni Ander Lakaile naiz, eta aurten goazenen Lukenen pertsonaia egingo dut. Eta, bueno, nik uste dut aurten goazenen nahiko trama interesgarria daukara, eta denok disfrutetuko dugula, beraz ez galdu. Ba, bueno, ni oitutan egonen entzerkia egitea, eta telebistan sartzea beste mundu ezberdina bat da, eta asko ikasi dut, eta lan oso polita egin dugu. Eta, bueno, gainera jendeakin oso harremanonak egin ditugu, beraz, ikusi behar duzu, eh? Ni Dana Herriaino naiz, eta nire pertsonaia Maiirena da. Aurten, bueno, berrikuntza pila bat egongo dira denboraldian, bai tramen aldetik eta bai pertsonaien aldetik asko betuko da denboraldia, eta ezin duzue galdu benetan. Osea, izango da tramen aldetik gora.